Lau segundo. Atzerapen txiki horrek utzi du dominari gabe Jonathan Castroviejo txirrindularia. Gertu izan du podiumak etxostarrak, erlojupeko proban, baina laugarren postuarekin konformatu behar izan du. Olimpiar jokoetan lau segundo, Loriaren eta Porrotaren arteko muga izan daiteke. Ander Elosegi pirauistaren zat esaterako, Sam Astunegia izan zen lau segundoko zigorra. Maialen Txorraut aldiz, finaletik kanpo gelditu zen 16. Sailkatua baino lau segundo azkarragoa izan zen. Kirolariek elkarren aurka lehiatu arren, erlojua eta arek markatzen duen denbora da asko eta askoren obsesioa. Ilabeteak eta ilabeteak eman ditzakete, ehuneneko apurrako betzeko. Igerilekoetan naiz atletismo pistetan. Erlojuari denbora lapurtu nahi diote. Beste batzuek baina soberan izaten dute. Kasurako Vincent Iñigo baionarrak. Frantziako errugbi selekzioak azken unean galdu zuen Japoniaren aurka eta domina lortzeko aukerari gabe gelditu da. Castroviejoren kasuan baina, lastimaz betetako lau segundo izan dira. Probak ordu bete eta 13 minutu iraun zituelako. Fabian Kantxelarak baino ez zuen lortu langa hori jaistea. Eta penazkoak izan ziren, Castroviejo baino lau segundo azkarragoa Chris Froome izan zelako. Turra, hiru aldiz irabazi duen txirrindulari aparta. Espero dugu gaur arratsaldean Maialen Txorrautek final erdietako jaitsiera egiten duenean, K-bat eslalon proban, segunderoa inoiz baino motelago mugitzea. Gu berarekin izan ginen Brasilerako maletak egin aurretik, eta baikor zegoen Rion eman zezakeen mailaz. Elkarrizketaren aurretik, kirol prentsako azalak ikusiko ditugu. Gaurko errepasoarekin hasi aurretik Rion berriako berri emaile berezia den Imanol Magroren kontu batekin gatoz. Izan ere, BBC Davide Britainiarrak hainbat kazetariren iritzia jaso du jokoen inaugurazio ekitaldiaren inguruan, eta tartean Magrorena. O Tempo egunkari brasildarrak ere sartu ditu bere hitzak artikulu batean. Kirol albistei begiratuz gero, egunkarien nabarmentzen dute besteak beste Kyle Chalmers, 18 urteko igerilari australiarrak 100 metro libre estiloan lortutako urrea. Chalmersek egindakoa eta batez ere aurrean izan dezaken ibilbide oparoa aipatzen da. Mireia Belmonte igerilari kataluniarra ere aurrena izan zen 200 metro tximeleta estiloan, eta hori izan da albiste nagusienetako bat, bai Kataluniako prentsan eta baita Espainiakoan ere. Txirrindularitzan Kantxelara Suitzarak eraman zuen urrea, erlojupeko proban, eta dominen atarian gelditu zen Jonathan Castroviejo etxostarra. Laugarren izan zen, Chris Froome gandik lau segundora. Antzeko titulara jarri dute sarean berriak eta naizek. Jon Izagirre ere ondo aritu zen eta 8. Izan zen. Gimnasia ere izan genuen atzo, eta Uchimura Japoniarra izan zen beste behin garaile. Azken proban Bernie Aiyev garaitu eta ordura arte aurka zuen emaitzari buelta eman da. Final borrokatua izan zen azken unera arte. Hirugarren Olimpiar Jokoak izango ditu aurtengoak Maialen Txorraut tirauista lasartearrak. Loria hainbatetan ukitu du. Besteak beste 2011 munduko txapelketan eta 2012 Londresko jokoetan brontzezko domina eskuratu zuenean. Ordutik ama ere izan da. Lau urteren ondoren gogo biziz da Riorako. Urrezko domina du berriz ere jopuntuan. Lau urte dira periodo olimpikoa, ez? Olimpiada da lau urtekoa. Baina lau, gehi aurreko lau, gehi aurreko lau, gehi aurreko lau. Ja urte asko dira goi mailan entrenatzen. Urte asko hobekuntza bilatzen. Eta bueno, orain oso gutxi azken lau urteotako entrenamendua horren emaitza, ez? Ateratzeko. Hemen kompetizionekin ebaluatzen zait, hau da nere azterketa finala, eta urduritasun asko, baina baita ere gogo asko, zer gertatuko den jakiteko. Gure kirola kirol olimpikoa da, kirol minoritarioa da, eta horrek ze ematen du joko olimpikoengatik ebaluatzea. Baitugu bide honetan, lau urteko bide honetan, beste kompetizio asko, markatzen degunak ondo gauden edo gaizki dauden, eta horrekin zuek badakizuten ondo gauden edo gaizki dauden, eta horren arabera espektatiba batzuk sortzen ditugu medioetan eta bai afizioan, eta horra iristen ga jokutara. Bai, momentu enten ondo sentitzen naiz, indartxu sentitzen naiz, oso urte hona indet entrenamendu aldetikan,
lesiorik ez, eta hoy azkarra sentitu naizela uretan, hori da ona, azkarra sentitu naizela entrenamendutan. Egin dituten kompetizio gutxiak ere nahi kondoatea dira, hobeto ere atea litzitezken, beti atea daitezke gauzako beto, baino sonak izan dira, generalean. Eslalo maiten dut, oso zaila da jakitea zertatukoan, jakitea ondo jungoan gaizki jungo da, akatsakitea oso rexa da. Akatsak ez dira gaizki egoteagatik fizikoki edo ondo egoteagatik edo mentalki gaizki prestatuagatik edo ondo egoteagatik. Urbizitan konpetitzen dugu, faktor externo asko daude, urak asko fluktuatzen du, eta bueno, oso zirkuitu exigentea jartzen dizkigute. Oso rexa da piraguarekin, gorputzarekin makil bat ikutzea, eta horre kompetizioa ja pikutara eraman dezake ez. Oso azkar jo nahi dugu, gure oberen emateko nahiko limitean goaz, eta bueno, kompetizioa aurrera ondo ateatzea zaila da, baina horretarako ari prestatzen. Barrioko kanala, aurreko joko olimpikoetako kanalen desberdina pixka bat. Ez dauka azkeneko joko olimpikoetako kanalek kriston desnibela zuten, oso potenteak zian, eta oraingo honek ez dauka haien desnibel hori. Desnibel txikiagoa dauka, ur asko izaten jarraitzen du, baina ez dauka indar bortitz hori. Baina aldi berean nahiko obstakuloito jarri dituzte kanalean, iten duten olatu txiki asko egoteak, eta oso zaila dena piragua tokian jartzea eta akatsik ez izatea. Segituan piragua pixkat gehiek irikitzen baduzu, trajektoria jun egiten zaizu. Ja hiru aldiz egon gehan eta jun gehan bakoitzean errexago ibili naiz, eta azkeneko aldian oso sesio politakatea genituen aurrera. Ez da nire kanal gustokoena, baina berdin dit. Ni ez noa kanaletara esatea gustatzen zait, etzai gustatzen, ez? Ni behietara adaptatu behar naiz. Niretzako ere gaina polita da, naiz eta toki batean kostatu bertan ondo ibiltzea. Eta, bueno, pixkanaka, bere navegazioa adaptatu naiz, eta azkeneko aldin egon ginean, entrenamendu politak, benetan politak eta nintu nahor. Ama eta piragu izan nahi nun, horren gogoan euken, ez dakit nire buruari edo kanpokoei erakusteko posible badela, egin dezakegula, eta, bueno, gero eta gehiago baldin bagea, jota normalizatuagoa izango da egoera eta erraixagoa denontzat. Jartzen digute normalean, goizean ordu bat, arratsalean ordu bat. Beste estatu batzuekin astuta. Nire kasuan eskatu genuen goizean, egitea bi ordu jarraian, egin beharrean goizean ordu bat eta beste arratsaldean. Ze bestela egun guztian kanalean bota behar genuen, ez dago ezer, gehiago, kanala baizik, eta bestela nire alabakin ezin nuen egon ez da minutu bat bera ere egun guztian. Izango litzake hoteletik zazpitan atea eta txaldeko sei zazpitan boltatu. Eta ohitura handia daukatenez, bi ordu terdi uretan emateaz, nik goizean bi sesioak elkartzen dituen eta arratsaldean gimnasioa joaten nintzen. Etxeko lanak dira, orain arte egin duten lana eta orain geratzen zaite lana, eta nire ametsa irabaztea, ez? Ametsa. Obsesioa da urrezko domina. Bai, obsesioa da. Horregatik mugitzen naiz, horregatik entrenatzen dut, eta horregatik sartzen naiz halako enbroio batean. Londresen oso gertu egon nintzen urre hortatik. Ez dakit hain gertu egongo naizen urre hortatik, baina espero dut baietz. Apostu honetan sartu naiz, gertuago egon ahal izateko, ez? Gertuago egoteko posibilitatea dagoen badaukat, eta urre hori ikutzeko eta hartzeko, hobeto. Oso pozik nagoela. Anderrekin, elkarrekin, gure hirugarren joko olimpikotara joango gehala, hirugarren jokoak lehenengoak berarekin, bigarrenak berarekin, eta oraingo haueke bai beakin. Ander laugarren postua lortu zuen aurreko bi joko olimpikotan, gauza izugarria da hori. Eta, bueno, aurtengo bere jokutarako bidean erea baino gogorragoa izan da, berak Londresen etzun plaza lortu, etzan ondo joan Londreseko mundiala, eta aurretik gero 8 hilabete oso gogorra eduki zituen, 8 hilabete Europeari behi da, enun aukera bakarra zegoen plaza hori lortzeko, plaza bakarra, jetxera exigente oso batean, eta plaza lortu zuen, brontzezko domina Europako txapelketan, da hori egiteko oso ondo egon behar da. Ez naiz kirolari askokin egon, baina hemen han egon eta bueltatu nintzenean, hemen kriston rebueloa zegoen, eta aurreko egunean han genuen ginean, eta
guan dikan ez ginean ezertaz enteratu. Harrituta. Hori bai, familia euki nahi duneten entzako oso gai garrantzitsua da, oso gauza serioa da, eta honek ez du esan nahi gauza serioa ez denik. Hori bai, desberdina da, nin eretzako arriskoa ikusten dudanez, baina familia euki nahi duten entzat eta aurdun dauden emakumeentzat ba egia da oso gai serioa dela. Hori ere azpimarratu behar da. Ez dakit zenbat gertatzen zaite, baina datorren urtean munduko txapelketa pon da. Sion entrenatzen dugu gehien eta gero pon. Orduan mundial bada ba bertan egon behar naizena, gaina Frantzian Kriston antolakoetan egoten da. Eta bueno, Kriston kompetizioa prestatzen ari dira. Orduan pon egon behar naiz. Eta 2019an urte preolimpikoan munduko txapelketa Lasau Durrielen nik entrenatzen dudan herrian eta nire alaba hangoa da, han jaiotakoa eta han bizi naiz momentu hontan eta munduko txapelketa horri ere ezin diot ezetz esan. Nire ustez zaila dena da egunero entrenamendutan zure hoberena ematea, konzentratuta egotea hobekuntza baten bila. Ez da erresa egunero goiz arratsalde entrenamenduetan, ez da entrenatzeagatik. Da entrenatzea ba, erronka bati aurre egiteko prestatzen, ez? Egunero hobekuntza bilatzen. Eta hori da zaila dena, nire ustez. Bueno, hemen gaude, Urtzi Urkizurekin, berri egunkarian komunikabidei buruz idazten du berak. Eta pixkate horretaz jardungo gara. Eta Rio 2016 begira, Urtzi, ze berrikuntza ekarriko ditu komunikabidei begira? Ba, bueno, esan dezakegu adibidez, telebistaren alorrean, dagoeneko hasiera ekitaldia emititu zutela 8K teknologian, bai Globo, Brasilgo Globo telebistan eta Japoniako NHK kate estatalean. Pixka bat proba moduan da, izan ere teknologia oso berria da, goi bere izmenak baino 16 aldiz kalidade handiagoko, bueno, pixel milaka dazka, eta oain arte berriena edo 4K baldin bazan, ja ari dira telebista batzutan eta 4K teknologian emititzen, kasu honetan 8K. Imaginatzen dut, oraindik gaur egun oraindik jendeak telebistaz jarraitzuko da bidezela olimpiarzekoak, nola jarraitu ahal izango dira? Bueno, hoi ja urte asko dira Ego Euskal Herrian ba, eskaintza izaten duguna telebistan, batez ere Telebizion Espainolan bitartez. Eta Lapordin Nafarroa berean eta Zuberoan ba, France Televisioneko kateen bitartez, France Televisioneko 4 kateen bitartez egingo dituzte emanaldiak. Eta ba, Televisión Españolan hegoaldean ba, 100 edo 1000 ordu emisio izango dira, hor Televisión Españolako kate horietan, da, errepikapenak gero baita ere, hor kontuan hartu behar da gainera ordu aldaketa, ez da? En Brasil eta Euskal Herrien artean 5 orduko aldea daudela, orduan emanaldi batzuk eta final batzuk hemen ba, berandu xamar edo goizaldean izango direla. Horten jain, inoiz baino gehiago izan beharko da programazio oso bat horra puntatu dukitzia eta eta telebistaz aparte beste ez dakite, euskarri batean edo jarraitzerik badago? Bai, bueno, teknologia guztiak kontuan hartuta, baita ere epatu beharko dugu berriak ere paperean, 12 orrialdeko gehigarria argitaratzen duela egunero, Kirol Sailak bideratzen duena eta Eneko Iztegieria eta Imanol Magrok Riotik nola bidaltzen dituzten elkarrizketa kronikak eta zutabeak horiek nik uste gure jarraitzaileentzat garrantzitsuena ere hori dela, baina gero bai, badaude beste aukera batzuk eta gaur egun internet bidez eta sakeleko telefonoen kontura ba, gauza asko daude, ez? Aplikazioak, Googleek ere egin du nolabaiteko dispositibo bat jarraipena egiteko bilaketak olimpiar jokoenak, sare sozialetan gauza bera, Twitterren, Facebooken, Twitterren hainbat kontu daude olimpiar jokoekin lotuta jarraitu daitezkenak, eta gero aplikazioak, sakelekoak eta horiek ere pixka bat zehatzago aipaitzazkegu, ezta? Esan didazu, zuia aplikazio batzuk edo jaitsi dituzula ja mobilan eta ikusten ibili zarela nolakoa dira, ez dakit? Bai, hemen lantokiko telefono batean jaitsi ditugu bi aplikazio eta bat adibidez da nahiko berezia Radio Televisión Españolak sortu duena
Vive Rio Heroinas, eta hor, realitate virtualeko betaurrekoekin ikus dezakezu esate baterako Maialen Txorraut nola da bilen uretan entrenamendu bat egiten. Eta orain idea holako gauzak probatzen eta nik pentsatzen dut naiz eta betaurreko horiek berriako reakziora ez zaizkigun aurten iritsi agian Tokiorako bai eta agian hemendik lau urtera ai komendatzen nahi gean solasalditxo hau betaurrekoekin egin dezakegula. Eta gero beste aplikazio bat da Rioko ofiziala, Olimpiar Jokoen aplikazio ofiziala, hor hizkuntza ezberdinetan dago aukera jarraitzeko, euskera zoritxarrez ez, baina bueno, gaztelaniaz, frantsesez, inglesez eta beste hizkuntzetan bai, eta hor egin dezakezu pertsonalizatu. Adibidez, kirolari zen kirolari jarraitu nahi dituzun, ba, bost kirolari aukeratu, euskaldunak esate baterako, eta horiek ze bide egiten ari diren, eta gero herrialde bat ere aukeratu, ba, gero dominietan eta nola doan ikusteko. Munduko hainbat, herrialdetan ari dire emititzen hori momentuan Olimpiar Jokoak, eta ze imaginatzen dut kate handiek eta ere alegin berezia ingo dibela, Olimpiar Jokoak bertati bertara jarraitzeko. Bai, Ameriketako Estatu Batuetan esate baterako NBC katea arduratzen da jokoak emateaz eta ari dira ba, teknologia pixka bat ere berriekin jokatuz, Snapchat tresnaren bitartez ari dira gazte batzuk bideoak eta egunero bialtzen nolabaiteko audientzia gazteak ere harrapatzeko ez bakarrik telebistako emanaldien bitartez. Eta gero, bueno, pues hor badaude baita ere berrikuntzez gain, ba, esaten dena esatariekin fitxaketak, ez? Globo Brasilgo kateak adibidez atletismoko emanaldietarako fitxatu ditu Carl Luis eta Javier Sotomayor atleta kubatarra eta gero, bueno, pues baita ere aipatu duguna NHK Japoniako telebista 8K teknologiako emanaldi hori ez gain, ba, baita ere ari dira alegin handia egiten teknologikoki, ba, batez ere hemendik lau urteko Tokioko jokoei begira. Eta gero, bueno, aipatu dezakegu baita ere zenbat jende lan egiten duen olakotan jokoak emateko telebistan, ez? Berriatik bi jun zaizkigu, Enekoitz eta Imanol, baina Radio Televisión Españolatik esate baterako jondia 129 langile, gehian hiru daude Riokoak, 132, gehi Espainian dauden beste 141 langile jokoen berri guzti horien berri emateko. Badaude gero ere aprobetxatu direnak pixkat egoeraz eta zuzendari batzuk jondira familiekin eta guzti bidaia ez dute ordaindua, baina hotela bai, esateko kiroletako zuzendaria funda senarrarekin eta semearekin, eta hotela daukate hiruek ordainduta, nahiz eta hegazkina enpresa bakarrik ordaindu dion arduradunari, eta gero Televisión Españolako zuzendariak ere ditu oporrak jokoak bukatuta gero eta hegazkina ondoren, eta bueno, pues, horrelako kontutxo batzuk pixkate kritikarako ere ematen dutenak eta berrian ezin ditugunak imaginatu. Imaginatzen duten Ekoitz eta Imanola entzuten ari bat dira, segongo dira, pixkat hor harritzuta baino gehiago. Bale, ba goizan da guztia urzi, eta mi esker gurekin segarren ustaien programan parte hartzeagatik eta espero dugu hori, ez? Datozen Olimpiar Jokoetarako jasuk aipatutako betaurrekoak eta olakoak ba, gure saioan ukitzia eta probatzia. Ba, agian lehenago, nik uste Donostin edo Bilboko dendan batean lortu daitezkela eta agian ekar ditzazkegula. Probatzeko bada, ba, berabiliko ditugu, ba mi esker eta beste bat arte. Sondo, zuei. Joko Olimpikoen ostean, herrialde bakoitzak lortutako emaitzak balioan jartzeko garaia iristen da. Zaila da, hala ere, faktore objektibo batzuk finkatzea hori egiterakoan. Denborak, puntuazioak eta sailkapena hartzen dira kontuan emaitza bat ona izan den ala ez ondorioztatzerakoan. Hautagaitzen arteko alde nabarmenak baina,
ez dira aintzat hartzen askotan. Estatu batuak, Txinak eta Rusiak domina ugari lortu izan dituzte beti. Dena den, duten biztanle kopuruari eta olimpiar jokoetan izandako atleta kopuruari erreparatuz gero, guztiz logikoa da. Estatu batuak esaterako 529 kirolari eraman zituen Londresko jokoetara 2012an, eta 104 domina eskuratu. Itzalpean geratzen diren beste herrialde batzuen portzentaia askoz hobea da, Kubaren akasu. 110 kirolari soilik eraman da, 14 domina eraman zituen etxera. Kariben kokatutako Granada Irlak, Londresen bertan lortutako domina bakarra, zentzu horretan meritu handikoa litzateke. 80.000 biztanletara ere ez baita iristen herrialdea. Kaixo Berriazale, Agirre lehendakariaren duela 75 urteko arrastoi jarraiki, hemendik minutu gutxira Treleborren ipiniko dut oina. Bapo janda gainera, norbaitek hemen utzitako fruta erretilu bat berdindu berri baitut. Tripako minez nabilorain, hori bai, ez dakit zagar eta platan horiek bere onenean zeuden. Egia esan, ez daramat oso dieta itxurozoa Berlin utzi nuenetik. Baina irakurri dudanez, Rion dauden atleta asko ere ez da biltza asko zere. Hiri olimpikoan, usadioak agindu moduan, 24 ordu zabali dagoen McDonald's bat dago. Eta usadioak agindu moduan, zentzuduna dirudiena baino, atleta gehiago ari omen dira tentaldian erortzen. Usain Boltek, bere biografoari esan zion, 2008ko olimpiar jokoak egunean 100 McNuggets oilasko puska janez igaro zituela. Domina mordoa irabazitako Ryan Lochte, igerilariari sinetzi berba diogu, Pekinen urte hartan egindako bere otordu guztiak McDonald's batean izan ziren. Halere, magro eta teleria lankidei galdetu beharko diet, ea McDonald'sek Rion benetan horrenbesterako mugimendu ote duen. Niri iruditzen zait, aldetek bere buruaren irudigan berroa zabaldadin esaten dituzte horrelakoak, eta Usain Bolten McNuggetsekiko adikzioa ez dela horrenbesterako izango. Iritsi gara azkenean Treleborgeko portura. Agirre lehendakariak trenez egintzen ondoren Göteborgerantz. Ni diruz oso ez du nabil ordea, eta irudimena zukutu beharko dut, nire bidea jarraitu nahi badut. Aio Berriazale! Finalean sartzeko aukera izango du gaur arratsaldean Maialen Txorrautek, Kabatz Maian. Asteburua iritzi aurretik beste hainbat probetan hartuko dute parte euskal kirolariek. Atzoko saioan komentatzen zigun Naomi Amezagak lagun pila egin dituela Rion. Kirolarien artean ere laguntasunak badauka bere lekua. Baita, gerran dauden bi herrialdetako kirolarien artean ere. Li Enju egokorriarrak eta On Unjon iparkorriarrak elkarrekin argazkia batera zuten gimnastika frogen aurreko entrenamenduan. Horrelako argazkiak ikustera oso ituta gauden, baina Gokorea eta Iparkorea teknikoki gerran jarraitzen dute, eta horrek egiten du argazki hau hain berezia. Argazkia zare sozialetan mugitzen hasi zenetik, asko hitz egin da, ba, iparkorriarrak izan ditzazken
ondoriotaz, hau da, bere herrialdera itzultzen denean, pairatu ditzazken ondoriotaz. Baina duela pare bat urten, Simone Biles estatu batuarrarekin ere horrelako argazki bat atera zuen munduko txapelketan, eta ez zuen inolako ondoriorik izan. BBC-ren arabera, 80. hamarkadatik Ipar Koreak kirol diplomaziaren politika jarraitzen du. Alegia, kirola beste herrialdekin harremanak izateko baliatzea. Oso interesgarria, Lara. Azken finean, Olimpiar Jokoak ez dira bakarrik kirola, ez? Eta gainera, adiskideak egiteko dozio momentu da ona. Baita, lanean ere, ez da? Bai. Selfie aterako dugu? Venga, bota bat.